kasetari horrek sentitu behar duena da etak mehatzatu baldin badu, ba, jakina da, beldurra. Eta hori ere erabili du etak, jakina baietz. Eta izan da botere faktiko bat. Estatu izan den bezala. Botere faktiko horrek izugarrizko eragina izan du. Eragin negatiboa. Izan ere, hemen adierazpen askatasunaren aurkako erasoak egon dira estatuen aldetik, baina baita ere etak egin ditu. Adierazpen askatasunaren aurkako erasoak ere bai, eta batzuk oso oso gordinak eta oso ongarriak eta heriotza ekarri dutenak. Besteak beste, Diario Baskoko gerentearen hilketa, ez? Oleaga jauna zearen espentsatzen. Orduan, bai, hori jaso baldin badu kasetari batek, zalantzarik gabe, beldurra eta ikara sentitu dut, eta ez batek edo bik, desentek.